Bilera honetan eta etorkizuneko Nafarroako gobernuari begira, puntu batzuk nabarmendu ditugu, helarazi dizkiegu. Hasteko, urrengo datorren legegintzaldia fase berri bat irekitzen ireki behar da, eta fase honetan eskuinak Nafarroako politiketan ez baldintzatzeko alde batetik eta beste aldetik fase honetan gehiengo aurrerakoiak behin betiko finkatzeko. Zentzu horretan Euskal Herria Bilduren konpromisoa zalantzari gabekoa da. Hori ere, aipatu dugu berriz ere. Gero, esan dugu, Euskal Herria Bildu, hirugarren indar politikoa dela Nafarroako parlamentuan. Eta Nafarroako lehen indar municipalista izaten jarraitzen dugula. Eta Euskal Herrian indar bozkatuena garela. Erabakigarriak gara eta emaitzak ikusita are erabakigarriago. Bide horretan aurrera egin ahal izateko. Horregatik, eskuinaren zarataz haratago, hitz egiteko eta adosteko gure prestutasuna berresten dugu gaur ere. Era berean, Txibiteri Nafarroko gobernuaren lidergoa dagokion bezala, PSN lehen indar aurrerakoia delako, Joseba Asironi dagokio Iruñeko udalaren gobernua lideratzea. Eta bukatzeko, guretzat lehentasunezkoak dira edukiak. Herritarren eskubideak eta ongizatea, zerbitzu publikoen defentsa, Nafar guztion ongiaren defentsa, gutxi batzuen privilegioen gainetik. Autogobernuan urratzak ematea eta Nafarroko herritarron erabakitzeko gaitasuna defendatzea. Azken finean, beharrezkoa da, ambizioz jokatzea. Jendearen kezkei, jendearen arazoei eta Nafarroako etorkizunari erantzuna emateko.